Ezagutzen alduzu zure eraikina? Ikusten duzun, baino askoz gehiago dago. Beste begi batzuekin ikusita, zure hiria modu ezberdin batean ikusiko duzu. Bergara koloretan. Zer behar du zure eraikinak oreka termikoa eta konfort egoera lortzeko? Bergarako kliman berogailu sistema beharrezkoa dugu. Ur beroa ere ezinbestekoa da. Horrenbestez, eraikinek energi kantitate handia eta baliabide fosil asko behar dute. Isolamendu on batek energia hau barnean gordeko du zure poltsiko eta ingurumenari lagunduz. Zein da Bergarako eraikinen eraginkortasuna? Azter ditzagun. Koloreen bidez, termografiek gainazalen temperatura aurkezten digute. Txuri eta gorria beroa da, urdina aldiz hotza. Argazki honetan adibidez, bero galerak aurki ditzakegu, eraikin bakoitzaren berritze bideak erraztuz. Interneten bidez, Bergarako eraikin bakoitzaren informazioa eskuragarri egongo da. Guztion lan eta parte hartzearekin Bergara eraldatzeko gai izango gara.